Mota guztietako entitatei egiten dizkiegu bisitak, kontua da guk mapa egin genuen momentuan hor bereizi genituela nori zegozkion entitate bakoitza. Orduan daukagu banatuta talde motorra osatzen dugu bai udalak eta bai bagerak, eta gure artean dauzkagu bisitak banatuta. Gure kasuan ere Donostikoak izan da, Aldundiarekin ere kontrastatu dugu, eta orduan banatu eta daukagu nori dagokion ze motatako entitate. Baino lehenesten dugu albaldin bada biak batera, bai bagerako norbait eta bai udaleko norbait joatea bisita horietara. Guk aurre ikusita daukagu eta hori betetzen saiatzen gera, bisita bat 30 minutu, eta deialdia egiten dugunean ere bisita egitera goazen pertsona horri adierazten diogu bisitak 30 minutu iraungo dituela gutxi gora bera. Gero hori aldatu daiteke, beraiek eduki ditzaketen zalantzen arabera, baina guk esan behar deguna 30 minutu baino gehiagotan ez dugu luzatzen, edo bintzat hortan saiatzea. Guk oraingoz bisitak talde motorreko kideek egiten ditugu. Esaten dut oraingoz aurrera begira agian zabalduko dugulako bisitak egiteko laguntzaile sarea edo, baino oraingoz bai udaleko teknikariak eta bai bagerako kideak joaten gera. Saiatzen gera bi pertsona joaten bisitetara, azkenan amenoagoa egiten delako banatzea bi pertsonen artean esan behar dena eta ez izatea pertsona bakarra esaten duena, baina ahal den heinean bi pertsona saiatzen gera joaten. Guk erabiltzen dugun bitartekoa edo euskarria da, euskaraldiak sortuta daukan eskuorria pixka bat moldatu dugu gure Donostiara eta harremanetarako kontaktua ere jarri diogu, baina iruditzen zaigu oso aproposa dela bisitetan erabili ahal izateko, uste dugulako pausuz pausu esplikatzen duela, bai edizio berriak dauzkan berrikuntzak, nondikan gatozen, eta barneari guneak, kanpoari guneak, eta gero prozesua nola eman behar den ere puntuz oso ondo azaltzen duela, eta uste dugu orientazio bezala oso egokia dela bitarteko hau erabiltza bisitetan. Batez ere, zentratzen ari gera ariguneak ondo azaltzen, zer diren ariguneak eta adostasunaren puntua ere ondo azaltzen. Arigunetan sortzen ari direlako gehien bat zalantzak edo non daude, nola identifikatu eta pixkat horri ematen diogu tarte gehiena. Kontua da, aurreko edizioan parte hartu baldin bazuen entitate horrek, agian kontakizunaren zatia pixka bat azkarrago kontatzen dugula eta zentratzen gara gehiago berrikuntzeetan, baina ikusten baldin badugu entitate horrek euskaraldia zer den edo oso oinarrizko zeak dazkala, hortikan ere hasten gera eta beharrezkoa baldin bada, hobizi eta belarri prestaren rola ondo esplikatzea, hori ere egiten dugu. Pixkat egokitzea da segun eta entitate horren informazio maila zein den, guk gehiago edo gutxiago ematen dugu, baina bai uste dugu arigunen azalpena ondo egin behar dela. Batez ere, botatzen dizkigute arigune posibleen, izugarrizko adibide pila. Eta guri batzutan kostatzen zaigu esatea, hau bai, horrela identifikatuko genuke ez. Esaten ari garena oraintxe bertan, batez ere izena ematerako orduan eskatzen zaielako arigune kopurua esatea, barne arigune eta kanpo ariguneak, eta hor zalantzak sortzen dira. Guk esaten dugu irizpide ez dela beraien egitura naturala kontutan hartzea, eta seguraski beraiek guk baino hobeto dakitela non identifikatu behar dituzten gune horiek. Gu saiatzen gera dauzkagun adibide posible horiek ematen. Baina gehien bat malguak izateko, ez dela helburua arigune pila bat identifikatzea edo sortza, baizik eta kalitatezko ariguneak izan daitezken eta benetan neurri horiek hartzen diren neurriak egonkortzeko aukerak ematen dituztenak eta beraien egituraren arabera identifikatzea. Batez ere, benetan uste dela eramatea ondo planifikatua zer dan esan behar dena pausuz pausu eta horretarako esku horria oso lagungarria
lagungarria dela, eta gero dauden zalantza guztien aurrean malguak izatea gu geu ere ez degula zertan jakin behar guztiaren erantzuna ematen, eta ematea gure harremanetarako kontaktua, eta esatea begira agian hau oraintxe bertan ezin dizut erantzun, baina galdetuko den nire kideekin edo Euskaraldiko antolakuntzarekin kontrastatuko dut eta jarriko zaretela berriro beraiekin harremanetan, baina guk ere ez dauzkagula erantzun guztiak. Bide honetan azaldutako kontuan edozein galdera edo zalantza baldin bazkazue, gogoratu hemen begian iruzkinetan galdetu ditzakezuela. Bestela, entitatea cabildoeuskarania.eu helbide elektronikoa. Eta horrelako bideo gehiago ikusi nahi